Ondo azalbe? Gaur nire liburu portugeseko, Aplicación a Terra Básica poemaren pasarte bat irakurriko dugu. Historio divertigarri eta erreala da, nik lur basikan bizi izan nuena. Ara igaro nintzen aldi bakarrean, oso azkar, autobusez edo autokalez Portugalgoek dioten bezala, izan zen, 1998an, lehen aldiz Europara joan nintzen dean Alemaniako unibertsitate batean ikastera, Münster hirian, ikastera joan nintzen. Latina, greziera eta filosofiaz. 3 semestre eman nituenan, gero ezin izan nuen gehiagoan egon eta itzuli egin nintzen. Hasieran, ara joan nintzenean, nire bidaiaren asmoa han geratzea zen, ikastaroa amaiera arte bukatzea, nire jarduera literarioei dedikatzeko. Jada Brasilen medikuntzan graduatua nintzen, oftalmologian espezializatua, baina hala ere ara joatea erabaki nuen. Pertsona batzuek duten zoramen moduko bat. Brasilgo lagun eta lankide batek, São Fés do Araguaiako prelazian lan egiten zuenak, Don Pedro Casaldaligarekin Madrilen kontaktuak zituen. Ura mineiro bat zen, Milton zuen izena, ez zen apaitza, voluntario gisa egiten zuen lanan. Lurraren pastoral batzordean egiten zuen lan, uste dut, lur jabekin. Ira, Madrilen kontaktuak eman zizkidan, eta ara iritsi nintzenean oso ondo hartu ninduten kontaktu horiek, eta geroago gehiago hitz egingo dut haiei buruz. Nire bizitzako etapa hartan, eta Europan egin nuen bidaia erdiero hartan, pertsona garrantzitsuak izan ziren. Garai hartan, Europako hegazkin txartelak erosten genituen. Lisboara edo Madrilera erosten bazenuen, merkeagoa zen Frankfurtera erostea baino. Hori egin nuen, Madrileraino erosi nuen txartela, eta asmoa nuen Madrildik Alemaniara, Münstereraino, autobusez bidaiatzeko. Eta ez nuen inolako esperientziarik Brasil kanpoan, eta denek dakite, Brasilen ez daukagula bidaiarientzako trenik. Lurrez bidaiatzen duen orok autobusez egiten du. Eta uste dut, horregatik autobusek nolabaiteko erosotasuna dutela, pretzo eta erosotasun mota guztietako autobusak daude. Autobus leitoak daude, ohe bihurtzen diren autobusak, eserlekuak, semileitoak ere bai, baina denek, ia salbuespenik gabe, komun bat dute autobusean bertan. Edo Portugalen esaten den bezala, bainugela bat autobusean bertan. Madrilen sartu nintzen autobusera, iluntzean, eta goizaldean, 5:30 edo 6 aldera, ez dakit zehazki, esnatu nintzen autobus gidaria oihuka ari zela. Denok jaitsi behar duzue, denok jaitsi. Eta horrela begiratu nuen, autobusaren leihotik, eta ikusi nuen autobus multzo handi bat plazan. Eta maleta guztiak, ekipaje guztiak, denak lurrean zeuden hilaran zerrita. Eta orduan, jaitsi beharra izan noi. Kontua da, goiz zenez, normalean hori izaten dela komunera joateko nire ordua. Etxean nagoenean, joaten mentz, jaikitzen naizenean, esnetzen naizenean. Eta zoritxarrez, orduan komunera joateko gogoa sartu zitzaidan, autobusetik jaisten ari nintzen han. Dirudienez, ura Irun hiria da, Euskal Herrian, eta han egiten da Portugaletik eta Espainiako eskualde guztietatik datozen autobus guztien baldeak eta. Denak elkartzen dira han, eta han banatzen dira bakoitza bere helmugara joateko, Alemaniara, Frantziara edo Suitzara. Ondo, orduan hemen idatzi nuen poemaren zati hau irakurriko dut, egoera horretatik abiatuta. Autobusean komunarik ez zegoenez, plazara irten behar izan nuen, goizaldean, komun baten bila. Orduan irakurriko dut. Estutasuna Euskal Kretan. Bat-batean autobusa gelditu zen. Gidariak esan zuen, denak jaitsi. Oraindik erdilo, leihotik begiratu luan. Beste dozenak autobus geldirik zeuden eta 100 maleta lurrean, bata bestearen ondoan jarrita. Nire maleta erraldoia ere bai. Benetan maleta erraldoi bai morni. Nire bizitza osoa Brasilen utzi nahi nuen, Alemaniako nire bizitza berrira eramateko. Denek autobusa aldatu behar zuten. Hiri bateko plaza zen. Irun izena zuela jakinuan. Denbora asko geroago jakinuen Euskal Lurraldea zela. Egun sentia zen, agian goizeko 6ak, eta jendeen itzalak ikusten ziren urrunean, laino artean oinez. Autobusetik jaitsi nintzen, edo nahiago dudan bezala, autobusetik. Bat-batean, nire zabeleko eta barrunbe desleialek pentsatu zuten gure etxeko ohetik zaikitzen ari ginela, eta ezinbestean eskatu zuten komun edo bainoetxe batera joatea. Lasaitasuna eskatu nuen esan nuen. Mesedez, jarraitu besterik ez, oran ez.
Ez zuten entzul. Itxaropenik gabe ingurura begiratu muen. Autobus geltoki txiki bat zirudiena itxita zegoen. Kartel bat ikusi nuen, gezi batekin norabide bat seinalatzen. Bainu etxea. Horrika joan nintzen, neure burua eutziz, urduri eta atearekin tupust egin nuen. Han plaka txiki bat zegoen honela zioena, itxita. Cerrado, itxita da gaztelaniez. Ez du azu mozoa. Ingurura begiratu nuen laguntza bila. Baina utziko dut zuek jakin dezazuen estuasun honen emaitza eta poema honen amaiera, liburua irakurtzen duzuenean. Brasilen edo Portugalen bada, portugezezko liburuan dago. Eta euskarara ere itzulita dago antologia liburuan. Eta gaztelaniara eta katalanera ere bai. Han, historio honen amaiera ikusiko duzul. Eta Euskal Herriko jendea ere ikusiko duzue. Izan ere, historio honen amaieran jartzen dut Euskal Herriko lurra musukatu nahiko nukela. Jakingo duzue lizunkeriagatik den, edo beste arrazoi batengatik. Horri buruz hitz egingo dut hurrengo bideoan. Eskerrik asko!